Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, otsailaren 7 da, ostirala, eta orain saioarekin hasiko gara. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Eskuinak foru aurrekontuei ezarritako betoan porrot egin eta Iruñean inbertsioen kontrola galtzen duela dio titularrak. Argazkian, aldiz, Sánchez eta Torra ageri dira. Desadostasun handiekin bada ere hasiko naiz berriz, ez dakit zer egin dudan? Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Eskuinak foru aurrekontuei ezarritako betoan porrot egin eta Iruñean inbertsioen kontrola galtzen duela dio titularrak. Argazkian aldiz, Sánchez eta Torra ageri dira. Desadostasun handiekin bada ere berrelkartu baitira. Gainera, 15 eta 29 urte bitarteko 10 gaztetik lauk euskaraz dakitela azpimarratzen du Notiziasen gaurko azalak. Horretaz gain, zerga aldaketek ez dutela Nafarroako presio fiskala ia aldatzen ere jasotzen du egunkari honek. Baita N121A errepidean, Arantzako bizilagun bat hildela ere Irunen kamioi baten aurka jo ondoren. Bestalde, Arrosadian, drogekin trafikatzen ibiltzeagatik susmagarria zen pertsona bat bere etxean itxi zela ere jakinarazten du. Bukatzeko, kiroletan, Real Madrid sadarrera etorriko dela dio, Errege Kopan Bartzelonak egin bezala erori eta gero. Eta bestalde, Kijera eta Osaba Nafar kirolarien sari banaketan protagonistak izan zirela ere nabarmentzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusiak Nafarroan sistema bat ezarri dela dio, errezeta mediko pribatuak faltsutzea eragozteko asmoz. Argazkian, Sánchezek Torra legitimizatzen duela dio, bildu egin baitziren. Horretaz gain, N121A errepidean Irunen Arantzako bizilagun bat hilzela ere jasotzen du egunkari honek azalean, baita Kirk Douglasen heriotza ere. Bestalde, oposizioak Iruñako aurrekontuan milioi bateko aldaketak egin dituela nabarmentzen du Diario de Navarrak. Gainera, Abalosek PSN-ko zinegotzi ohia eta bere laguntzailea dena Renfeko kontseilu batean jarri duela jakinarazten du. Eta bukatzeko, futbolean, Errealaren eta Atletiken garaipenak aipatzeaz gain, 3. mailako 12 entrenatzailek jagoba aholkatu dutela dio egunkari honen azalak, Real Madrilen aurka nola egin erakusteko asmoz. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, Urkulluk orain besteei egotzi die hauteskundeen aurrerapenarekin jolastu izana. Argazkian aldiz, Erreala eta Atletiken garaipenak jasotzen ditu, Real Madrid eta Bartzelonaren aurka irabazita semifinaletara pasa baitira. Bestalde, Sánchez eta Torra bildu direla ere aipatzen du azalean, baina ez dutela mahaiaren xedeaz bat egin dio. Gainera, alternatiba Alemaniarentzateko fasistek eskuinean lidergo krisia sortu dutela ere azpimarratzen du Garak. Eta bukatzeko, Zaldibarreko zabortegiaren erorketa eta gero, bi langileren bila jarraitzen dutela ere nabarmentzen du. Berriako azala ikusiko dugu orain. Albiste nagusia Pedro Sánchez eta Kim Torran negoziazio mahaiaren oinarria jartzeko Bartzelonan elkartu direla da. Horretaz gain, beste hainbat albiste ere jasotzen ditu azalak. Hala nola, Kirk Douglasen heriotza edo Zaldibarko zabortegi baten erorketa, bi langileren desagerpena eraginez. Gainera, Gurasosek Gipuzkoako hondakinen kudeaketaz arduratzen den sozietateari enpresak babestea egotzi dio, 21 milioi euroren zorra ordainez diezaioten. Berriak bestalde, erretreten erreformaren aurkako protestetan emakumeak eragile gaien izan direla jasotzen du. Horretaz gain, Nafarroan gazteen 40%ak euskararen ezagutzaren bat duela azpimarratzen du. Futbolean, Erreala eta Atletiken garaipen ikusgarriak aipatzen ditu. Eta bukatzeko, enpatiaren alde biktima desberdinak elkartu izana ere jasotzen du. Baita nesken genitalen mutilazioaren aurkako ekintzaile den Axa Ismailen hitzak ere. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Oposizioak Iruñeko udaleko aurrekontu moldaketari jarritako zuzenketak aurrera atera dituela azpimarratzen du. Baita Nafarroan 15 urte edo gehiagokoen 27,9%ak duela euskararen ezagutzaren bat. Bukatzeko, Lur eta Amets animaziozko filma Golem Lamorean egongo dela iragartzen du.
Aipatutako albisteetaz gain, Navarraldek memoria lekuei buruz zenbait bideo labur egin ditu, eta orain Iruñakoa ikusiko dugu. Iruña leku memoria garrantzitsua da, hemen hasi zelako bai Nafarroako erresumaren historia, nola hasiera batean Iruñeko erresumaren historia, berez gure historia, Euskal Herriko historia eta hiriburu bezala horrek du bere garrantzia. Bai Iruña hasiera batean hemen baskoiak zeuden, baina gero Kristaurreko 75. urtean Pompeio handia, general erromatarra hona etorri zen, eta negoa pasatzeko kanpamendu militar bat bertan kokatu zuen, eta horrekin jaio zen Ponpailo hiria kasu honetan. Beraz, biri horiek bai baskoia nola erromatarra, justo Navarreria Burgo horretan bizi izan ziren, elkar bizi izan ziren, eta horrekin hasiko da Erdi Aroko Iruñeko historia eta erresumaren historia. Hiria hemen sortu zen, Iruña berez bidegurutze bat zelako, eta berez ere terraza batzuetan kokaturik zegoelako, berez defentsarako leku aproposa zelako, badugu defentsa naturala, bai terrazak nola Arga ibaia eta bidegurutze hura berez leku aproposa zen. Zazpireunda 78. urtean, Karlomagno hemendik pasatu zen Zaragozako bidean, eta bertan porrota jasan zuen Zaragozan, eta bueltatzerakoan Iruña suntsitu zuen, zuen baskoien hiri nagusia baitzen, berarentzako botere kontrolatu beharreko boterea zen, beraz hiria erabat suntsitu, harresiak erabat bota, eta hemendik joan zen. Eta hori izango da Iruñeko erresumaren jatorria hain zuzen, hiriko izena eramango duen erresuma, eta handik hasiko da gure Erdi Aroko historia, mendetan iraungo duen erresumaren historia. Historiaren bilakaerarekin hasiko dira baskoiak Nafar bezala ezagutzen, orduan Iruñeko erresuma izatetik Nafarroko erresuma izatera pasatuko da, eta batez ere hori ofizialki izango da 12. mendean. Mende horretan, Antso Seigarrenak hemen Iruñan egingo du bere erre jauregia, eta handik hasiko da Nafarroko erresuma berez izen horrekin ezagutzen. Iruña hiriburua izanik, hemen bilduko dira estatu horretako edo erresuma horretako erakunde guztiak, hemen izango dugu adibidez Gonduen Ganbera, izango dugu erre jauregia, katedrala berez ere, nolabaiteko botere izango du, erregeekin beti gatazken medioz, eta berez erakunde guztiak hemen izango ditugu, naiz eta gorteak ibiltariak izan.
Iruña gaur egun bizirik dirauen hiriburua da, memoria bizia da berez. Adibidez, hemen Gaztelu plazan aurkitu dezakegu bai erromatarren garaiko aztarnak, nola musulmanen aztarnak, Erdi Aroko aztarnak, hau da, edonon indusketa eginez gero, gure historia agertzen da. Gaur egungo Iruñak mantentzen du aintzineko erresumako hiriburuaren historia guztia. Gaur egun eraikinetan, nola kaleetan, hizkuntza mantentzen dugu, tradizioak mantentzen ditugu. Beraz, hiri bat memoriz betetako hiria da, aztarnak ditugu bai, baina gure egunerokotasunean ere aztarna horiek diraute. Orduan, memoria bizia. Ikus dezagun orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena. Gaur, hodei gehiago ikusiko ditugu. Erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira nagusi. Gaurko nobedade bakarra Ebro ibarreko behe lainoa izango da, eta eguerdira arte iraun dezake. Hegoaldeko haizea ibiliko da, zakar haizeguneetan. Temperatura maximoek gorabehera handirik gabe jarraituko dute, edo 1 edo 2 gradu jaitsi daitezke. Gauean, azken orduetan, baliteke behe hodei batzuk sartzea kostaldera. Bihar, larunbatean, fronte hotz batek hodeiak eta euri txikia ekarriko dizkigu, batez ere ipar isurialdera. Zerua estalita geratuko da goizean, eta eguerdi inguruan euria hasiko du kostaldetik hurbil. Gero, euria barnealdera zabalduko da. Gauean berriz, atertzera egingo du. Frontea iristearekin batera, eguerdi inguruan haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta bolada gogor batzuk izan daitezke kostaldean. Temperatura maximoak nahikoa jaitsiko dira. Igandean, eguna lanbro eta lainoarekin hasiko dugu, bereziki barnealdean. Hego osagaiko haizea nagusituko da, eta zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak eguzki tarteekin ibiliko dira jolasean. Giroa berriro ere argia izango da. Egunaren bigarren partean, hego mendebaldeko haizea zakartu egingo da, bolada oso gogorrekin haizeguneetan. Temperatura maximoak igo egingo dira. Ikus ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1809ko otsailaren 7an, Frederik Paludan Müller daniar poeta jaio zen. 3 urte beranduago, 1812an, Charles Dickens, Oliver Twist idatzi zuen idazle ingelesa jaio zen. 10 urte beranduago, bestalde, Joaquin Gaztanbide, nafar musikagilea jaio zen. 1940 urteko otsailaren 7an, Walt Disneyren Pinotxo filma estrenatu zen. Eta bukatzeko, 1965an, Viola Desmond, kanadiar arraza beltzeko emakumeen presaburua, Kanadako historiako arraza diskriminazio gorabehera famatuenetakoa hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Zizurren, jakinarazi dutenez, martxoaren 2an irekiko dira kirol instalazio berriak. Eremua bikoiztu egin dute. Estalitako 2 pistinekin, spinning aretoekin, TRX eta aldagela berriekin. Horretaz gain, Nafar Gobernuko Hezkuntza Kontseilariak, Carlos Jimenok, Zizur nagusian ardoi eta parte zaharrean bizi diren ikasleei momentuz ezin zaiela ikastetxetara joateko garraioa eskaini berretsi du. Horrela, Zizur nagusiko udaletxeak egindako eskaerari erantzun dio, eta momentuz itxaron egin beharko da. Gai aldatuz, ostiralean, Amor Oskuro izenburua duen antzerkia eskainiko da gaueko 10etan kulturetxean 6 euroko sarreraren truke. Amor Oskuro ez da ohiko antzezlana, ez da poesia errezitaldia ere. Federico García Lorcaren bertsorik onenak entzuten dira, baina zerbait gehiago ere badago. Adibidez, zergatik eta nola idatzi ziren kontatzen digu, eta zergatik eta nola ezkutatu ziren. Atarrabian, bestalde, gurasoen eta seme-alaban nerabeen arteko harremanen inguruko ikastaroa eskainiko da asteazkenero otsailaren 19tik martxoaren 25-era.
DBH-ko lehenengo mailako seme-alaben gurasoentzako da eta izena emateko edota informazio gehiagorako gaurtik hurrengo astera arte 012 telefonora deitu daiteke. Ikastaroa kulturetxean izango da, dohainik, 5:30 7:00 eta komunikazio trebetasunak, arauak eta mugak ezartzea, drogak, sakelako telefonoak, internet, elikadura eta osasuna, sexualitatea eta bestelako gaiak landuko dira bertan. Horretaz gain, otsailaren 23 arte, Jose Palankaren egurrari buruzko argazki erakusketa bisitatu daiteke kulturetxean. Gainera, gaur arratsaldeko 8:00 Historias en la Villavesa antzezlana eskainiko da kulturetxean 3 euroko sarrerarekin, eta bihar 0 eta 5 urte bitarteko haurrentzat ura ikuskizuna egongo da. Uraren zikloaren bidez, aurrek hainbat sentsazio bizitzeko aukera izanen dute. Jolas esperientzia bat da, musika oihalak, ura, burbuilak eta bestelakoak erabiltzen dituena. 2 saio eskainiko dira, euskarazkoa arratsaldeko 5:00 eta sarrerak 3 euroko prezioa izanen du. Bukatzeko, igandean Amor Oskuro antzezlana eskainiko da 7:30 eta sarrerek 3 euro balio dute interneten eta 4 euro leihatilan. Iruñako albisteekin amaituko dugu. Astelehenean hasiko da Zinemako emakume heroiak zikloaren aurtengo edizioa. Hainbat garaitako zinematografian emakumeen inguruan zabaltzen diren estereotipoak baztertzeko helburuarekin. Lauhilekoan zehar hainbat jatorri eta eduki dituzten 7 film proiektatuko dituzte. Horietako bat euskaraz. Hilero 2 film ikusgai egonen direlarik. Beti bezala, Zineforuma Maria Castejon Lehorzak koordinatuko du. Historian doktorea da, idazlea eta irakaslea, aditua emakumeen historian eta emakumeen irudikapenetan ikus-entzunezko bitartekoetan. Zinemako emakume heroiak zikloari hasiera emateko astelehenean Lola Herreraren Función de Noche film biografikoa proiektatuko da. Hurbilpena egiten duena demokrazia hasierako emakume belaunaldi batera. Aurreko 8. edizioan 1440 lagun joan ziren Iturramako Zibiboxean egin ziren 6 proiekzioetara. Eta saio gehienetan toki guztiak bete ziren. Saioak Iruñeko udalaren 3. berdintasun planaren barruan sartuta daude. Guztiak 6etan hasiko dira filmen proiekzioarekin eta ondoren solasaldi bat egonen da, gutxi gora bera 8:30 arte. Sarrera librea da, baina gonbidapena hartu beharko da proiekzioak egiten diren tokietan. Emanaldia hasi baino ordubete lehenagotik. Gaia aldatuz eta udaletik eskainitako datuen arabera, 6,1 igo ziren 2019an erroldari lotutako izapideak eta 24,3 udaleko erregistroen bidez helarazitako eskabideak. Hala ere, 8,2 jaitsi ziren kondestableko herritarrendako arreta bulegoaren hitzorduak, 2018ko 47.000 ingurutik, iazko 44.000 baino gutxiagora. Hitzordu bakoitzeko itxaron denborari dagokionez, batez beste 7 minutu eta 38 segundu itxaron behar izan ziren, eta hitzordua eskatu zuten lagunen 170 baino gehiagori 10 minutu baino lehen egin zitzaien harrera. Bukatzeko, Iruñeko udalak aurretiazko hitzordua hartzeko sistema bat dagoela gogorarazten du, erroldari lotutako hitzordu horiek lotzeko, baita ziurtagiriak eskatzeko ere. Bukatzeko, aste hontako agenda errepasatuko dugu. Gaur izango da Gaztaroa 2020 mendi eta abentura asteko azken eguna. Sanduzelaiko Zibiboxean ari da ospatzen eta ekintza guztiak arratsaldeko 7:30 dira. Bestalde, Garaikide 2020 jardunaldia Zibibox desberdinetan ari da ospatzen otsailaren 20 arte. Gaur ere, Orekatek taldearen kontzertua egongo da Noaingo kulturetxean gaueko 9:00etan, eta sarrerek 10 euroko prezioa dute. Bestalde, Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketak zenbait saio ditu asteburu honetan. Gaur 2 saio eskainiko dira, bat Zaldiko Maldikon 6etan eta beste bat Barañaingo gaztetxean 7:30etan. Gainera, igandean beste saio bat egongo da Barañaingo Akelamendi elkartean arratsaldeko 6etan. Bihar,
lagundu Arraina naiz filma ikusteko aukera egongo da Berriozarko Kulturetxean arratsaldeko 5:30 eta €1 sarrera ordainduta. Bihar ere, baina Atarrabiako Kulturetxean, ura antzerkia eskainiko da arratsaldeko 5:00 eta €3 sarreraren truke 0 eta 5 urte bitarteko haurrentzat. Igandean, Hiruherri Trailen bigarren edizioa ospatuko da Uharten goizeko 10:00 hasita. Apuntatzeko €12 ordaindu behar dira eta distantzia desberdinak egiteko aukera egongo da. 12:30 gainera, Zinemaz Blai antzerkia eskainiko da Sarrigurengo kirolirian. Egun berean, igandean, familientzako Babian zaude antzerkia egongo da 5:00 Burlatako Kulturetxean €5 sarrerarekin lehenago erosiz gero edo €6 lehiatilan erosita. Eta Oilasko Iesa pelikula eskainiko da Txantreako biltokian arratsaldeko 5:30. Horretaz gain, igande arratsaldean 7:00 Simplicissimus kabareta egongo da euskaraz Gaiarre antzokian, gaztelaniazko azpitituluekin. Sarrerek €8 prezioa dute. Bukatzeko, igandean eta arratsaldeko 7:00 ere, Oreika Teikisen kontzertua egongo da Aranguren Ibarreko Kulturetxean, eta sarrerek €6 prezioa dute. Orain eta gaurko saioa bukatzeko, Joseba Irazoki eta lagunen bideoklip batekin utziko zaituztegu gaur kontzertua eskainiko baitute gaueko 9:30 Txintxarri tabernan eta €10 sarreraren truke. Besterik gabe, mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa.